Arratsaldeko 7 eta 29 minutu dira, marea urdina elkarte askok ezagutuko duzue, ez dakienarentzat esango dugu, aniztasun funtzionala duten pertsonen inklusioa lortzeko elkartea dela, ba elkarte horren alde gaur Aritz Iturbek 24 ordutan 11 aldiz igo du Azpeititik Erlo, Azpeitia, Erlo, Azpeitia, 11 aldiz egin du esan bezala 24 ordutan. Aritz Iturbek, kaixo arratsaldeon. Hai, arratsaldeon. Nola dago bat Azpeitia, Erlo, Azpeitia 11 aldiz egin ondoren? Ondo, esan berko deu. Baina, esan bakarrik edo ondo zaude? Ba, ondo, txukun. Txukun. 11 aldiz itego txukun. Bueno, ez nuke orain zure hanketako bikiak izan naiz, pikin bat ibilbidea ezagutzen dugunok badakigu hor ze malda dauden, Aritz. Bueno, ohituta da baita, nahikoa ibiltzea hor korata bera, así que bueno, bataz bestekoak esaten du Joan Etorria 2 ordu eta 10 minutuan egin duzula, bada zerbait, eh? Bai, bueno, hasieran pixkat, zago, no? Lasterro horretak, gero ja, behatziarrengo bueltan ikusi dugu, ba hori. Ikusten nuen, ba, beste bi buelta, iru, baina irugarren bat iteko ja, nahiko zailtasun, zatiko ja, eurila eta izun, eta hor duen, ja, bajadatan da nahiko arrisku txuta, hor duen, erak, gero, ba, bueno, amaika, zera, itea, ilo jetxi itea, aseguratzea jun, eta hor duen, ba, hori itea, hori osatzea jun, gero. Bai, zure buruan, ba, zeneukan, kopururik, kopurik hola, ez. Azkenean zan ritmo bat hartu eta ez da horri eustia bezala ez zanet. Aritz, atzo goizeko 8:30 abiatu zinen, gaur goizeko 8:30 arte aritu zara, gorabera horretan, ordu asko dira, eguraldia ere ez dakit, zer moduz moldatu zaren, konta iguzu pitxin bat, nola egin diozun aurre, gauari, egunari, euriari? Bueno, planteamendu izan zen hasierati baita laguntzaile geukitzie gauez, zati gan hemen gauia azken gogorra izatea hola, eta orduan ba laguntzaile geukitu eta esan laguntzaile batzuk lau bueltata bi bueltata indituela, así que ez naizela bakarri izan, neria kopuru handio izan da, baina laguntzaile be ez nula lortuko. Da, egualdile, ba, behaldien herrian 18 gradu, hoxe, negoaitze pela, eta justu altura hartzen egin ginean bezala, ba, hori, aiziak erotako, zera, bortitzo zeo nola, eta, ba, hoxe, kontraste desentia zeo, eta tarteka, ba, hori, paparra matzuko beste botatzen zituen, eta gero lur zoru ere, ba, ontxe, bustile bat ezan, gero lehorra, eta bustila zeo nortan, ba, hoxe, oso labaina, eta orduan, ba, labain du, zeo hortan, ba, betire, suabio geizte ginen da, hoxe. Piskat frenan jazatik, nahiko arriskutxu zol. Terrenu alde hortatik da, orduan ba, hoxe. Aritz, txetxuk esaten dit, behin honezkero, Jose Apalantzaren bost mendien bost tontorren marka hori egin beharko duzula? Bai, beha, de hori, txetxu izan berri duzu, xoxotea behetikan oinez ilotzen egunen, igual hartuko jotela, erronka hori. Nik uste tarteka ibiltzen dela, alegintzen dela, baina gero lanera etortzen da flakiagota. Bai, baina hor izate ditu, bizikleta elektrikuak, helikopteruak, todoterrenuak eta olako instrumentuak ibiltza. Oinez ni neu behintzat, ez dut ikusi. Ibiltzen da, Ibiltzen da. Bai, jeisteko gora egin behar izaten du eta ibiltzen da. Zanina zion eskultura eta xoxot eta erlego gurutze bai, baina justu txetxu zaito, gau. Aritz, badakigu hau, zuk ekimen solidario modura egiten dituzula, horrelako makina bat erronka ekimen eramaten dituzu aurrera, ez dakit, besterik buruan baute daukazun, edo goizegi ote den gaurkoaren ostean horrelako kontu ez hitz egiteko? Ez, hau azkenian zan, urtetako prestaguntza da, beti hon izan da, herrian baita, zemak ito, zemak jetxi galdera hola, eta orduan, ba, neuke, ba, mendikarrera tanda ibiltzea, eta ez zanaz, ba, evoluzio bat eman duela, eta ba, pentsanu, ba, hoxe, pandemi garai ez garai hau pasa ondoren negozean, da, ba, beti onda ide hori, eta zakin, gero, ba, marea urtinakin lotxia ekimena, eta gero, ba, hoxe, ez zaten bezala, piztina saltau, eta abertzertetezun, da, zorionez, ba, laguntzali eginda, laguntzi eskerda, ba, nahi go, txukuna, ten digu.
Hori da, gozatzerik lortu duzu? Bai. Ba ez da gutxi, eh? Azkenean gozako ez baren nuke ez ginen abilatuko. Eta gero baita, ez da gehi, motibatu zaitu azkenean, nire amaika jilojetxiko hortasun bat badaka, baina eguneroko mare aurdineko zeak, ba, hortazket ez gaitasunak, eguneroko aurrite horrek uste gohortasun gehiago dakela. Nire azkenean, ba, gohortasun bat badaka, baina gero, ba, bueno, ba, itzurungo udetan ibili, aurrotzak ino ofizio bueltatzu gire, eta berriz martxan izango gara. Baina ez gaitasuna dakelen jende honekin da, ba, askotan, eguneroko oztopoiek, ba, bai diala benetako gohortasuna. Eta bai, da hola, zeregina, eta ber, etorkizun bate, ba, oztopoiek utxite jute zeisko ben, da, orduan, ba, ber, holako ekimen txigile ginez, olatu txigile, ba, tsunami bihurtzeat, da, horrein txea. Hori da, ba, mezu horrekin txegeratzen gara, Aritz Iturbe, behon deizula, mila esker eta atxoen hartu. Hori da, eskerrik asko.